Agur jaunak eta Andreak agur terdi. Euskara Batuaren hastapenak duela 54 urte. Urte haietan gure kakotxen artean bi estatuetan egoera politiko bortitza genuen. Hegoaldetik diktadurak zirauen. Agirre lehendakaria Parisko erbestean zendu zen 60ko martxuan eta hutsune larria utzi zuen. Lehentxeago, Franco generalaren gobernuak pixka bat ez ditzeko keinuak bezala eginak zituen, turismoa eta kapitala erakartzeko xedez. Baina berriki eta mugimendua sortu baiko, berriz gogortu zen. Etako lehen islariak Lapurdin aterpetu ziren. Txiardegi, Eneko Irigaray, Madariaga, Benito del Valle, Laster Xavier Elosegi, eta beste batzuk. Izendatu ditudan bostek, Azparnen lan egiten zuten. Beraz, horiekin harreman estuak lotu genituen, tokiko eskoltzalek, baita itxasaldekoek. Zenbait aitzinetik ezagutzen genituen, bereziki Txiardegi 18tik. Biztanda elkarrekin ezkinuen ingelesez egiten. Eta hor berean hasten zen ahozko euskara hibrido bat. Ez dut eranen batua. Hiztegian eta eranaldietan bederen. Aditzan ez batzen ere. Hori guzia naturalki, metodorik eta nora biderik gabe. Denbora luzea beharko zen, ahomihiz koherentzia batera heltzeko. Aldiz presa gorria genuen. Beraz, Euskara Baturantz hartuko genuen bidea, Euskara idatziarena izan beharra zen. Eta Euskara idatziaren batasuna du Euskaltzaindiak egin orain arte. Hori azpimarratu behar da. Euskara idatziaren batasuna. Iparraldetik bukatu berria zen Algeriako gerla luzea. OAS, eskuin muturreko erakunde armatuaren itzala, oraino hor zegoen. Adibidez, 72ko, abuztuan, De Gaulle presidentearen hiltzera saiatu ziren, Parisko Petit Clamart herrian, eta gutiz huts egin zuten. Beraz, itzal hori hor zegoen. Hemen, Frantziar eskuina osoki nautsi zen, salbu okalen eta maulen. Baina, bi adarretan zatiturik zegoen. Batetik, eskuin zaharraren tokia hartuko zuen golismo jakobinoa, bestetik De Gauleren aginte vertikalari aiher ziren erdiko kristau demokratak errekart parlamentaria buru. Euskal Herriaren zatxede politiko berezirik zuten batzuek ez bestek.
Tartean bat zeuden pertsonalki euskaltzale zirenak, beren kasa, bereziki Erekart eta horren ingurukoak, baina Euskal Herriari buruz xede politikorik ez zuten, ez da kulturalik ere. Aldaketak Gazteriatik etorri behar zuen. Nolakoa zen gazten egoera? Emigrazio handia, Garazi eta Baigorritik estatu batuetako mendebaldera, eta denetarik Parisera. Laster iheslari ekonomiko haietarik batzuk herrira itzuliko ziren, baina mementoko ez ginauden hortan. Laborantzan iraultza bat hasten zen, merkatuari buruz itzulia, teknika eta tresna berriekin. Horren berme agertu ziren alde batetik Pisani ministroak asmatu lege progresistak, bestetik laborantzako eskolak, Senpere, Don Ibane Garazi, Maule, Don Apaleu eta Hasparneko ikastetxeak. Hizkuntzari zegokiola, iparraldean eskualtzalen biltzarraren ospea emendatua zen azken urteetan. Batetik, ikasle gazten artean urtero antolatzen zituen lehiaketei esker, bestetik urtero biltzar nagusira zetorkion jende oste politari esker, 1000 bat jende biltzen baitzuen hor. Baina mugabaten hunkitzen ari zen. Batetik kultura mugimenduan adar berri batzuk sortzen ari ziren, zenbait zuzenka horren haurrak, adibidez ikas erakundea, ikasleen ardura hartuko zuena. Bestetik, euskaltzalen biltzarrak euskararen alde botere publikoei egiten zizkien eskari guziak zakarrontzira zoatzin seko. Beraz, unibertsitatea utzi berri zuten gazte zenbait, aspertu ziren joko antzu eta humiliagarri horretaz. Pentsatu zuten eskual gaia politizatu behar zela, eta hortako berek politikan sartu behar zutela, eskual mugimendu abertzale bat piztuz. Eredu nabarienak izan ziren, Baionako bi eskolatu gazte, Simun Haran, pilotari handia, botikari gaia, eta Michel Burukoa, mediku berria. Eta, laburtu behar dut, enbata kaseta hilabetekaria piztu zuten, eta 73an enbata mugimendu politikoa. Gazterian bazegoen beste indar preabertzale bat, eskualdun gazteria, baseri munduko gazten ekintza katolikoa, zinez euskalduna ikasleen elkartea ez bezala. Gainera, euskaraz bere aldizkaria bazuen gazte hilabetekaria, eta hortan euskaraz idazten hasi ginen gazte andana bat. Pierrez Chariton, Omonier, kapelauak, lehiarazirik. Baina hor politikarik etzen egin behar. Ekintza katolikoa zen eta. Gainera, Algeriako gerlak belaunaldi hori politikari buruz izoztu zuen. Mende erdi batez, departamentuko kontseilari orokor bakar bat eman du, eta dena ere euskararik etzakiena, ezagutzen dutenentzat Kastain jauna.
Hegoaldetik maiz uste da, gerla horrek iparaldean abertzaletasuna piztu zuela. Ene ustez oso alderantzizkoa gertatu zen. Hortik atera ginen abertzaleak salbuespenak izan gara. Bestalde gaztean luma ona zuten gehisenek ez dute gero jarraitu. Ez dakit zergatik. Azpimarratzekoa da gainera Pierre Txarritonek 60an Hazparnen sortu zituen lanbideko 2 liseo haien eragina. Batetik industrian, bestetik laborantzan. Baina eragin hori berantago agertu beharra zen. Hasi berriak ziren eta horien hazkundeak eskatzen zuen lan erraldoiak esplikatzen du nolaz Txarriton Euskara Baturako lehen solasetan isilik egon zen bere usaia guzietarik at. Hatik buruz buruko solasetan beldur bat agertzen zidan eta geroztik ere agertu dit behin baino gehiagotan, Euskara kimiko bat antola genezan, ingeniarien Euskara bat eraikiz, logika hutsean finkatua. Eta Koldo Mitxelena ingeniaria zen, Txiarregi ingeniaria zen, eta nire olako zerbait. Txarriton euskalki bizi eta naturalei atxikia zegoen ordu hartan. Geroztik aldatuz etorri da. Puntu batean bederen ados genuen ortografian. Munduko bigarren gerlaren ondotik zertan genuen euskal literatura. Oso nekez berpiztu zen. Iparraldean, Hamalauekoak bezalaxe, guda berri horrek, euskaldungoari lazgarriko kaltea egin zion. Frantziar nazionalismoa berriz indartu zuen, gorenean jarri, ondorioz euskal gogoa kasik itua gelditu zen. Euskal gogo horren suhazia, beren kasa bizirik atxiki zuten halere 2 gizon soilek, zuberoan Batxita Isuregi, ene adineko zuberotarrek ongi ezagutu dutena, denei euskaraz ari zen, zekitenei eta ez zekitenei ere bai. Eta gainera, pentsazazue, eusko gogoa gaztei zabaltzen zigun. Eta bestetik Lapurdin hor zegoen Mark Legaz, euskal anarkista. Hor dago panfleto abertzalea noiztenka zabaltzen zuena hatik frantsesez. Lapurdin eta Baxe Navarren idazlen hutsunea bete zuten, ohorea salbatuz, hatik ahomihiz Matxin eta Salvador bertsolariek. Laikoen artean bederen etzen gehiago Jean Etxepar mediku zena bezalako idazle bikainik. Apez bakar batzu agertu ziren, bereziki herria astekarian. Pierre Lafitte, Etienne Salaberry, Paristik giltzu senpertara. Gainera Lafittek liburuskak ugari agertzen zituen, euskal gai ezberdinez, batean euskaraz, bestean frantsesez. Gure herria aldizkaria ere hor zegoen, berantago itzaliko zena. Artikulu sakonik ateatzen zuen, edo zein gaiez, hizkuntza batean alabestean. Hor ere leku nasaia zuten Salaberrik eta Lafittek. Munduko bigerlen artean luma gazte andana gaitza agertu zen gure herrian,
apezgai eta beste, bereziki Zuberoatik. Baina gero, bigarren gerla ondoan, zer bilakatu ziren. Zuberoan pastorala nekez berpiztu zen. Gerla ondoko lehena 51 eman zuten Garindainen. 14 urteko hutsunea bukatuz. Aitzinetikoa 36 izan zen, Garindainen hura ere. Beraz, ondokoa 51. Eta 14 urte bitartean hutsik egon ziren. Laster pastoral idazle berri bat agertu zen, Pierre Bordazar, etxahun iruri, Euskaldunen historia pastoralean sartu zuen. Eta oso gauza berria zen hori. Kantuan ere nabarmendu zen, berehun bat idatziz, bereziki agur siberua ereserkia. Beste kantugile on bat izan zen, Alexis Etxekopar Atxuli Barkostarra. Hatik etzen etxahun bezalako plaza gizona, umilegi zen, apalegi, publikoan etzen gogotik agertzen. Zuberoak ez zuen gehiago prosalari handirik, salbuhan, Parisen, John Mirande heterodoxoa, desertuan oihu bakartia, eskuin mutureko anarkista, erraiten da fasistak disiplinatuak dire, Mirande etzen disiplinatua, behaz enetzat eskuin mutureko anarkista bata, baina zinez abertzalea eta luma bikainaren jabe. Iparraldean orokorki munduko bigerlen arteko izen handiak xahartzen ari ziren eta pirka-pirka beste mundura joaiten. Saint-Pierre, Albert Constantin, Llande, Mulierok Tzobi, Elizalde Zerbitzari. Eta mementuan lekukoaren hartzailerik ez ageri. Pizkunderik izatekotan beste nonbaitik etorri behar zuen. Eta hegoaldetik etorri zen, apalki hasi zen, lazgarriko kalteak eginak zituen gerlaren ondotik. Isilune dorpea emekino zilatuz, kimu bakartiez. Azpimarratu behar da lehenik ikastolen haurtzaroa, hasiak ereiten ari zena erdi segeretuan, andereño bihoztoi zenbaiti esker, gero tokiko elizen babesa erdietxiz. Andereño horien artean bat aipatu behar dut, Jone Forkada, Txiardegi esposatuko zuena. Bestalde hor zegoen aldizkarien oinarrizko lana, zeruko argia, egan, eusko gogoa, jakin, anaitasuna, denak berriak, salbu argia, berritua. Idazletan lehena izan zen Salvatore Michelena Francisco Tara, bereziki Arantzatzu euskal sinesmenaren poema deituriko obra nagusiarekin. 59. Ondoko urtetan laikoen artean emeki agertu ziren prosalariak, eta ez nola nahizkoak. Jon Etxaide, zinez emankorra, Txiardegi existenzialista, Loidi Bizkarrondo, Irungo botikaria, eta zinez maitatu nuen haren 15 egun urgainen novela poliziala. Eta denen artean horren Gipuzkera zitzaidan ere esena gertatu. Behar bada mugakoa zelako. Urte haietan Gabriel Arresti, gure poeta nazionala bilakatu zen. Lehenik Maldan Behera eta Harri eta Herri
olerki sortekin. Aldizkarietan bere luma ona goizik erakutsi zuten, geroan sona handia bilduko zuten gazte batzuek, bereziki Joseba Intzausti hemen duguna, Xavier Quintana ere hemen duguna, eta Joan Mari Torrealdai, beraz, hiru adiskide horiek, eta beste batzuek ere bai. Tenoa ez zertan gira. Sumat batzen zait. Sumat. No, ahal bezala, haiko getuzu. Iparraldea laster mugitzen hasi beharra zen. Emeki bazen, emeki baina mugitzen alere. John Mirande, jadanik ari zen Paristik. Idazle gazten artean Txomin Pellen lehena izan zen. Ni ere hasi nintzen, gazte hilabetekarian, badu hala ere 71 urte. Ez da guti? Jean Irigaray bat ere, agronomoa, laborantzako gaietan agertu zen, liburu txiki batekin, eta luma trebea erakutsi zuen politikako polemikan ere, bereziki nirekin edo nire aurka, naiz lagunak ginen, baina hortan ez ginen bat ere lagunak. Bestalde idazle peto-petoa, zinez literaturakoa Jean Etxepare jatsuko gaztea. Gure literaturan hirugarren Etxepare. Bernat izan zen, Jean medikua idazle handia ura ere, eta gero gazte hau Jean Etxepare, jatsukoa. Bihotzekoak 24 urtetan ere eman zuen, zoritxarrez. Hegoaldekoarekin erkatuz zinez eskasean agertzen zaigu hor iparraldeko lehen usta, oraino berdea eta kopuruz muritza. Hatik bi sailetan aitzindari plantatu ginen, antzerkian eta kantu gintzan. Antzerkian Telesforo Montzon eta Larzabal, zinez emankorrak, eta lekukua hartu zien Daniel Landart gazteak. Kantu gintzan, Soroak taldea, Robles, Arangiz, 5 anai arebak ziren, areba bakarra ez ditxu, gero handia ateako zena, Michel Labegeri, laster Einaut Etxamendi, eta ondotik gazteagoak haietan zendu berria den Mañez Pagola. Batasun gozea agertzen zen idazle zenbaiten gan. Mirandek zubereraz eta lapurteraz idazten zuen, Pellenek zubereraz eta gipuzkeraz ari zen Pellen. Montzonek nahasten zituen Bergarako Bizkaiera, kakotxen artean, Gipuzkoaraz zenez, Gipuzkera hemen deratzen zuen, eta Donibane Loizunen bizi zenez lapurtera. Hiruak nahastekatzen zituen bere antzerkietan. Arestik halaber, lapurterari toki handia emanez, eta bere gizako batua erabiltzen zuen ordutik. Gero, Vatikano bi kontzilioak mintzaira hizkuntza gutituei atea idekizien. Eta
Euskal Herriko 5 eliz barrutiei manu hau eman euskara bakarrean idatziko duzue. Liturgia euskara bakarrean idatziko duzue. Eta hala gertatzen da, hiztegiti aldetik erranaldietaike bai, gure aita berdin-berdina dugu, Euskal Herriko eliza guzietan aditza da pixka bat aldatzen dena. Azpimarratzekoa da bestalde jakin aldizkariak egin zuen lana batuari buruz. Eta horrek zion gehienik erantzun Baionan egin genuen lanari. Laburtu behar dut, zoritxarrez. Baionako lana, non egin genuen? Enbata mugimendu politiko sortu berriak gure menean jarri zuen areto edo sala handi batean. Hor sortu genuen Euskal Idazkaritza izeneko elkarte kultural bat. Eta horrek zion babes ofiziala eman behaz gure lanari. Gure lana, 8 lagunek egin genuen, ia urtebetez. Zehazki 8 hilabetez, astero bildu ginen 8 lagun. Txillardegi buru. Eta Txillardegik bere lan saila oinarritu zuen alderdi politikoen gain eta apez batzuen gain. Alderdi politikoen izenean hor zeuden PNV-tik Solaun eta Montzon. Etaren izenean Txillardegi eta Eneko Irigarai. Enbataren izenean ni, eta 3 apezak izan ziren Handia Zabal, Roger Iriar eta Jean Iriart Urruti. Hara. Beraz, zer egin genuen, 8 hilabetez, lan asko, ez da aize labur biltzia, banan ortografia beheziki, ortografia batu bat, antolatu genuen. Izan eta ukan aditzen 4 forma nagusiak. Besteitzer, deklinabidea biztan da. Eta gero, aditza, aditzako, aditzako 4 demora nagusiak. Eta izan eta eduki renak. Eta gero, hiztegi bat egin genuen, atxekilako hitzekin. Atxek sekulako polemikak sortuko zituen. Eta batzuek asmatu zuten atxe grekoz eta dela. Beraz, Euskara batua etaren Euskara zen, grafia bederen etarena zen. Bai, hori beste bat krutbik, bai. Orduan, zer deliberatu genuen? Iparaldekoek atxe gutitzian aski, eta hegoaldekoek atxe poliki sartzia. Orduan, hitzen haseran guk literaturan atxe dugulaik, hegoaldekoek ere bai. Gero, bokalen artean atxe bat dagoelaik, leihua, adibidez, ez leihua, maiz, hegoaldean idazten den bezala, leihua, ahate, biztanda ahate, eta abar. Beraz, hor zuurki jokatu ginen, naiz problemak sortu dituen atxe horrek. Beraz, astero 8 hilabetez, eta 74ko udan, azken bilkurara
deitu ginuen Pierres Lafitte. Pierres Lafitte harekin ados jartzeko. Eta biltzar ideki baten prestatzeko. Eta biltzar horren buru izango zen Lafitte. Biltzar hoi izan zen 74ko abuztuaren 29an eta 30an, larunbata eta igandea. Eta hori ere Euskal idazkaritzaren lokalean, eran nahi baita batako lokalean, gauzak diren bezala deituz. Han Kordeliaren karikako 14ak estaian solairuan, en primeri de Cordelier ohiaren alde gainean. Erragabe doa txiardegik zuela lan guziak idatu, zen beste guziak zer ginen, amatorrek lere, idazleak, hara. Beraz, biltzarra, Baionako biltzarra, Euskal idazkaritzaren uhiko bozeramailea nintzen. Beraz, ongi etorriaren egitea tokatu zitzaidan. Eta egin nuen, hegoaldera irekia zen lapurtera batean. Gure lanen eta biltzar horren zergatiak eta norabideak azalduz. Enezat etzen errez izan egiazki. Eta egun zinez gora beheratsua ukan nuen. Are gehiago emazteak. Haur beharretan baitzegoen. Goizean goizik gure magi txikia izango zena, bere amari ate joka hasi zitzaion, ateratzeko bezala. Baina hainbat laster lasaitu zen beharrik. Beraz, ene mintzaldiaren egitera joaiten ahal nintzen, gero bere hala itzultzekotan naski. Eta hola egin nuen. Euskal idazkaritzako arreto hartan, mugaren bi aldetako gazte multzo politari harrera hitzaldia egin nion, eta bukatu baiko, ziztu bizian hasparnera itzuli nintzen. Gero emaztea eta biak zain egon ginen aratzeraino. Eta azkenean haurra gauan sortu zitzaion. Ez dut erraitan sortu zitzaion. Abuztuaren 30 zen orduko. Eta igande goiz hartan, gaua zuriturik, ez nintzen biltzarrera heltzeko gai izan. Beraz, ene zorionean, hutsune larri horrekin egon naiz. Frustrazio handia izan zen niretzat. Beraz, biltzarean enuen parte hartu. Salbu, beraz, ongi etorri horretan. Baketu behar dut pentsatuz Magi Alaba eta Euskara Batua ber egunean sortu zitzaizkigula. Hatik Euskara Batuak, Euskal idazkaritzaren sabeletik atera onduan, bere hazkundea luzatu beharra zuen, beste sakela batean, kanguru txikiak bezala, Euskaltzaindiaren sakela handian. Zinez laburtu dut, baina testo osoa agertuko du pentsu dut Euskaltzaindiak eta han irakurtzen ahalko duzue. Mil esker zuen pazientziaz.